beren anesia Jose, iraiken anesia Jose, baten egusi ziela gerra denporan, eta zan erretiradan zebixela, Durangon elkartu ziren. Anesi esatorren zeibe gainetik, eta retiradan Bilborantza, Bilbo defenditzeko, Durangon elkartu ziren batallo bisek. Eta, komentetan dago, han ikusi zirenien, anesiek lepotik badute bezarka baten ostien, ez utzela kontu zibiliai, honek kabori batzu dozaketa. Eta hasi izen zan azken zera, gero, errepliketan joan ziren, eta Jose Txuredan ez hilzan lekure erreplegau ziren hona egu gara, defenditzen da nire aike Bilbo alderantza. Bai, hau elkartzi hau, anesia bizena, suposatzu hau eta mazazkipigo apirilean izango zalaz, batalio bizek hemen Durango eta Izur eta inguruen ibili ziren, ez ari gaineko noztien,